Tarte hau Tolosako Udalak babesten du. Bueno, arratsalde on denori, badirudi ja dagoeneko dana gaudela, ordua ere bada. Beraz, hasi baino lehenago, osoko bilkurako gai zerrendarekin hasi baino lehenago, gaur badaukagulako nobedade bat, Tolosako pleno areto honetan, eta da izendatu berri den idazkari berria daukagula gurekin, Begoña Garmendia da bera, beraz ongi etorria eman nahi nioke, gainera uste dut oso une egokian datorrela Begoña, azken aldiotan lege arau eta administrazio neurri aldaketa handia datozelako eta etorkizunean ere badatozelako hainbat. Espero dut gurekin gustora egotea Begoña, guk hori nahi genuke behintzat. Eta ja bide batez baita ere eskertu nahi diot Begoña etorri bitartea Karmele Contrerasek bete ditulako idazkari lanak, beraz, berak egindako lan guzti horrei ere eskertu nahi nuke. Eta ja dagoeneko, gai zerrendarekin hasiko gera. Bueno, arratsalde on denoi eta mila esker, badakizue nire idazkaritzako ateak, irekita egongo direla denentzako eta holaxe. Gai zerrendako lehenengo puntua izango da 2017ko urriaren 31ko ohizko osoko bilkurako akta onartzea. Gai honi dagokionez matizazio bat egin behar dut, zeren hirugarren orrian, azken aurreko paragrafoan agertzen da KPI-a %7, KPI-a 1,7, Adierazi behar dala eta zuzenketa txiki horrekin onartzen baldin baduzue behintzat. Ba. Orduan, ados zaudete danak, aho batez? Bigarrengo puntua izango litzateke Euskal Autonomia Erkidegoko Administrazioaren eta Tolosako Udalaren arteko lankidetza hitzarmena onartzea, informazioaren, administrazioaren eta kudeaketa elektronikoaren esparruko zerbitzuak elkarri emateko. Puntu honi dagokionez, nik emango ditut azalpenak, zeren da gai administratiboa batez ere, dakizuenez, 29/2015 legea administrazio prozedura arautzen duen lege berria indarrean sartu zenetikan, herritarrek eskubidea daukate, beraien eskaerak eta beraien, tramite guztiak era elektronikoan egiteko, baino horretarako bai administraziook, egokitzapen lanak egin behar ditugula, Horretarako ezinbestekoa da administrazioen arteko informazioa, datuak, agiriak eta abar elektronikoki, transmititzea edo, lortu ahal izatea, herritarrak molestatu gabe azken finean, Lege honen, ezarpen, data muga daukagu 2018ko urriaren 2an. Ordurako ja tresna guztiak martxan eduki behar ditugu azken finean, administrazio guztion artean, daukagun informazioa trukatu ahal izateko. Baita ez bakarrikan Eusko Jaurlaritzarekin, baizikan baita ere estatuko administrazioarekin. Hitzarmen honen bitartez, posibilitatzen da elkarlan marko hau eta administrazio ezberdinen arteko, elkarlana azken finean gure arteko informazioa trukatu ahal izateko eta herritarrek, azken finean eta oraindikan poliki-poliki, baina, egunen batean behintzat ekarri behar ez izateko udaletxera, gure eskutan, administrazioen eskutan dagoen informazioa. Horretarako da. Bai, azkenen, administrazio ezberdinen arteko lankidetza, balio badu gehiegizko burokratizazioari aurre egitea, azkenen posibilitatuko digu herritarrei zerbitzu hobeago bat ematea eta baita ere udal barruan funtzionamendu hobeago bat izatea, ez? Ez dakit inorrek kontsiderazioaren bat egin nahi duen, aurrea da. Ados zaudete hitzarmenarekin? Aho batez orduan. Hirugarren puntua da itxitako ekitaldiko faktura baten onarpena. Hor gelditu zan 2016ko ekitaldiko ordainagiri bat pendiente eta beraz itxitako ekitaldia danez plenotik pasatu behar da, bere onespena. Bueno, ados zaudete? Bale. Laugarrena, hainbat lanpostuen balorazioa onartzea. Kasu honetan, pertsonaleko batzordearen irizpenak esaten duena da, udal honetan bazeudela hainbat lanpostu baloratu gabe, azkeneko hilabete hauetan lanpostu horien balorazioa onartu da, egon da baita ere epe bat alegazioak aurkezteko, alegazio horiek batzordeak kontratatutako enpresaren aholkua edo irizpidea jarraituz, ez zituen onartu eta plenora ekartzen dana da lanpostu horien balorazioa eta horrekin lotuta baita ere udaltzaingoarekin, bere egunean onartutako akordioa agente guztien ordainsariak berdintzeko, hori da proposamena. Begoñak aipatu duen bezala gaur ja onartuko dian lanpostukin, bukaeran nolabait emate zaio, 2003an hasi eta 2005ean onartu zen udaleko antolaketa eta lanpostu baloraketei. Orduan baloratzeko geratu ziren zenbait postu eta tarten sortu dian postu berriak, onartuko dira gaurkoan. Kasu hontan, udal gobernuaren aldeko botuekin onartuko dira, EH Bilduko kideok, gaiari dagokionean abstenitu ingo gea batzordean abstenitu ginen bezala. Behin baino gehiagotan alde batetik aipatu izan du deulako gure ustez, udalak antolaketa osoaren, berrikusketa bat egin beharko lukela. Azkenen esan bezala 2003an, hasiera eman zitzaion prozesu hortatikan urte asko pasa dialako, eta nolabait ere ikuste deulako lanpostu guztiek beharko luketela halako berrikusketa hori. Horretaz gain, aztertuak izan dien lanpostuak betetze dituztenen alegazioak idatziz jaso diteunen, eskatu genuen, guk erabakia hartzeko beharrezkoa ikuste genula afektatu horien ahotik entzutea beraien arrazoiak, Juramendiko lanpostu baloraketa egin zenen hala egin zalako aukera eskainiz, behintzat ahoz azaldu eta guk ere erabakia hartzeko informazio gehiago eduki genezan ere ezezkoa erantzun zitzaigun. Ondorioz guzti honengatik, abstenitu ingo gea. Bai, adierazi dan bezala, urte honen hasieran erabaki gendun, udaleko lanpostuetan bazeudela lanpostu batzuk baloratu gabe zeudenak eta hori egin behar zela, ez? Eta bazeuden beste bi lanpostu, funtzio aldaketa nabarmena izan zituztenak eta horiek ere baloratzeko zeudela eta horri heldu zitzaion, ez? Balorazio LKS enpresak egin du, prozedurak agintzen duen bezala, behin balorazioa jasota izan dute alegazio epe bat, ez, bere iritziak emateko eta, gero, alegazio horiek erantzun dira, ez. Lanpostuen balorazioa L K S-ek egin du eta gai, oso teknikoa da, ez, bakoitzan kategoria eta mailan araberako balorazioa egiten delako. Prozedurak agintzen du nola egin behar dan, nola emate zaion hitza langileari eta nola erantzun behar zaion, ez? Ahozko, batzordean ahoz, bere alegazioak emateko aukera, izan zitekeen, horrek ez luke emaitza, aldatuko, balorazioa esan duten bezala teknikoa dalako eta hala izan behar du gainera, ez? Txarra izango litzateke politikoki aldatzea balorazio tekniko hori, ez? Orduan, guk, prozedura egoki ikusi dugu, dago baita ere udaltzaingoaren gaia, osagarritasunaren gaia, aspaldi, erantzuteko pendiente zeon gai bat zelako eta gaurko diktamen honen onartzearekin, nolabaiteko erantzuna emate zaiolako baita horri ere, ez? Beraz, besterik gabe, Begoña, bozketara pasako gineke. Botuak, aldeko botuak. Aurkako botoak? Abstentzioak? Diktamena onartu da. Markau, ohituren aldaketakin nago eta oraindikan, pixka bat. A ber, bosgarrena, alkatetzako dekretu hauen berri ematea. 2017ko urriaren 1tik 31ara. Eta zenbakiak dira 2017, 1742tik 1940ra. Berri ematea da. Hurrengo gaia da baita ere berri ematea, eta da batzorde informatiboetako kideen aldaketaren berri ematea. Hortxe jaso duzute. Bai, batzordeko kideen ordezkoak izendatzearen arrazoi nagusia da, ez da ohikoa izaten, baina gerta liteke batzorde batzuk, egiteko garaian quoruma izateko, zailtasunak izatea, ez? Eta erreglamentuak holako aukera ematen duenez, iruditu zaigu, egokia ordezkari horiek izendatzea, ez? Ordezkariak izendatzeaz gain, badago aldaketa bat nabarmena aipatu nahi nukeena, eta da berdintasun batzordeko saileko burua Maite Ruiz de Eguilaz izan da orain arte, eta, bere lanak, daukan ordutegiagatik ezinezkoa zaio batzordearen gidaritza hori ematea, beraz, Maitek utzi egingo luke berdintasuneko sail buru izateari, ni neroni izango naiz, eta bai, eskertu nahi diot Maiteri orain arte egindako lana, ez. Egia esan, goizeko 8tan Maite hemen zeon, ordu batian baita ere, iluntzeko, 8tan baita ere. Beraz, benetan, eskerrak, Maite egin duzun lan guztiagatik, eta nik saiatuko naiz zuk hasi duzun lan hori, nolabait legealdia bukatu arte behintzat jarraitzen. Mila esker, Olatz. Arratsalde on guztioi. Adierazi den eran, legealdi hasieratik bete dudan berdintasuneko batzorde buru izateari utziko diot gaur. Arrazoia honakoa da. Hemendik aurrera nire lanpostua dela eta ezin diot eskaini orain arte emandako denbora eta dedikazioa bera. Berdintasun sailak indartsu eta proiektu berritzaileak gauzatzen jarrai dezan lana eskatzen du. Denbora, eta aurrerantzean nik ezin diot nahi adina eskaini. Hori horrela, 2 urte eta erdiko ibilbide honetan bidelagun izan ditudan teknikariei, batzordekideei eta era batera edo bestera gurekin jardun duten eragile guztiei nire eskerrik beroena helarazi nahi diet. Beraiengandik daramatzat bizipenak eta ikasitako guztia. Esku onenetan uzten dut saila eta edozertarako hemen izango naiz. Mila esker. Hurrengo puntua da baita ere berri ematea, eta da, 2027/2017 dekretuaren jakinarazpena, nun jasotzen da 2017ko hamabosgarren kreditu gaikuntza. Gabon denoi, kasu hontan, Begoñak aipatu duen bezala, hamabosgarren kreditoa izango zan. Jokun jartzen duguna da 122.629,37 euro, eta kasu hontan da kreditu aldaketa gehikuntza modalitatekoa. Hauetatik hor azaltzen dan bezala ikusten duguna da dauzkagula 3.300 euro Gipuzkoako foru aldunditik, datozkigunak. Diru laguntza hau Gipuzkoako lurralde historikoki toki entatek beste eskualde edo herrialde batzuetarako herriekin trukatzeko senidetzeak sustatzeko jarri zan. Eta gure kasutan Tolosa herria eta Xarlebil arteko senidetzea erabiliko dugu. Beste sarrera bat, da lanbidetik datorkiguna enplegua sustatzeko, alegina da 106.839,37 eurokoa. Diru lerro honekin 21 lanpostu sustatu nahi dira enpresa mailan eta bihar bertan adibidez Laiberrin zentroan ferian emango da. Izango zan, kasu hontan, laugarren feria egiten dana. Eta azkeneko diru sarrera izango zan 12.500 eurokoa, hau ere lanbidetik dator, enplegua sustatzeko. Da beste diru lerro bat, eta kasu hontan, administrari bat kontratatzeko da Tolosako udalan enplegu planan dituen beharrak erantzuteko. Azkenean, hemen aipatzen dan bezala, 122.639,37 euro. Zortzigarren puntua, azaroaren 25eko adierazpen instituzionala, emakumeenganako indarkeriaren kontrako nazioarteko eguna. Azaroaren 25a, emakumeenganako indarkeriaren kontrako nazioarteko eguna dela eta, Tolosako Udalak indarkeria sexistaren adierazpen oro, emakumeen eta gizonen arteko desberdintasun estrukturalean oinarritutako botere harremanetan erroak dituen fenomeno konplexua irmo gaitzetsi eta bere konpromisoa adierazten du indarkeria matxistarik gabeko gizarte baten eraikuntzan lanean jarraitzeko. Era berean, berriz adierazten dugu geure egin beharra dela emakumeen kontrako indarkeriaren biktimak artatzeko behar diren baliabide guztiak hartzea, premiazkoa baita jarduketak planteatzea esku hartzearen plano guztietan. Prebentzioa, detekzioa, sentsibilizazioa, arreta, babesa, koordinazioa, justizia eta erreparazioa ere bai. Emakumeen aurkako indarkeriarik libre egongo den berdintasunezko gizarte bat eraikitzeko erakunde gisa dugun konpromisoaren barruan gure egin beharra da erreparazio eskubidea sartzea emakumeen aurkako indarkeriari emandako erantzunean. Horretarako, beharrezkoa da indarkeriaren inpaktu eta adierazpide guztiak ikusarazten lagunduko duten baliabide eta bitartekoak edukitzea, eta horrela laguntzea indarkeriari zilegitasuna kentzen gizartean. Beharrezkoa da ahotsa eta protagonismoa ematea bai indarkeria matxistaren biktimei, bai berorien elkargune diren elkarteei, erreparazio bideak proposatzeko duten zilegitasuna aitortze aldera. Tolosako Udabaltzak berretsi egiten du emakumeei indarkeria sexistarik gabe bizitzeko duten eskubidea bermatzeko hartutako erabakia eta konpromiso hauek hartzen ditu. 1. Agenda politikoan sartzea indarkeriak eragindako emakume biktimekiko erreparazio eskubideen aitortza eta horri buruzko hausnarketa guztiz osatu daitezen eta indarkeriarik gabeko bizitza eskubidea gauzatu ahal izan dezaten. 2. Emakumeenganako indarkeriaren kontrako protokoloa eta mahaia lantzen eta indartzen jarraitzea, erakundeen arteko lankidetza hobetzeko eta indarkeria hori nozitzen duten emakumeei eta beren familiei babesik handiena eskaintzeko. 3. Lanean jarraitzea gure udalerrian martxan jartzeko elkargune zerbitzu bat leku ezin hobe eta neutral bat segurtasun berme guztiak eta diziplina anitzeko talde baten laguntza dituena. Helburua izanik, adingabeei bermatzea beren familiako kidekiko elkarretaratzea, kide horiek krisi egoeran edo laguntza sozioedukatiboaren beharrean daudelarik. 4. Aurrera egitea balio aldaketa batean, indarkeria matxista har dadin gizonen eta emakumeen arteko desberdintasunaren adierazgarririk handientzat. Eta horretarako, udalaren berdintasun politikak indartzea eta bermatzea berdintasunerako hirugarren planean jasotako neurrien garapen, segimendu eta ebaluazioan behar diren giza eta diru baliabideak elkarrekin lan eginez emakumeen eta feministen kolektiboekin, bai eta gizarte zibila zein herritarrekin ere. 5. Begirada eta ezagupena zabaltzea indarkeriaren eta beraren kontzeptualizazio eta agerraldi desberdinen gainean emakumeen aurkako indarkeriaren era desberdinak ikustarazteko. Psikikoa, fisikoa, sexuala, mikroindarkeriak, emakumeen genitalen mutilazioa, emakumeen salerosketa sexu esplotaziorako eta abar. Oro bat, gune fisiko eta simbolikoetan genero eskema tradizionalarekin hausten duten gorputzen aurkako indarkeria mota guztien gainean, lesbiana, gay, intersex, transexual, transgenero eta abarrak. 6. Azpimarratzea berdintasunak balio duela indarkeria deuseztatzeko eta sortzea gizon gazte eta helduei zuzendutako gogoetarako esparruak eredu tradizional maskulinoa zalantzan jartzeko eta jarrera eta portaera berdintasunezkoagoak garatzeko, eta sustatzea gizonak indarkeriaren deuseztapenean jarrera eraginkorrago eta konprometituagoaz inplikatzera bultzatzen dituzten balio berriak. 7. Ikastetxeekin batera indartzen jarraitzea, batetik hezkidetza proiektua eta maila, eta bestetik Beldur Barik eta Ia Izi programak, zeinetan agresio mota guztiak prebenitzeko helburuaz hauek sustatzen baitira. Berdintasunean oinarritutako sexualitatea, nesken jabekuntza eta mutilen papera berdintasunezko harremanen alde. 8. Azkenik, herritarrak gonbidatzea urteko egun guztietan berdintasunaren aldeko konpromisoa pertsonal eta kolektiboak hartzera. Eta berriz, eskerrak eman bai bere lanarekin, bai bere jarrerarekin antolatutako ekintzetan parte hartu duten guztiei. Mila esker. Bueno, gabon guztioi, adierazpen honekin bat egiten dugu, lakra honekin bukatzeko denon arteko lana eta esfortzua ezinbestekoak dira. Lana konstantea eskatzen du gai honek, gure gazteen hezkuntzatik hasita, gizartearen kontzientziazio osoa lortuz. Ez da erraza bai, baina dauzkagun planak eta protokoloak jarraituz eta gero eta gehiago indartuz bide egokian izango gara. Mila esker. Bai, Gabon, bueno, lehenik eta behin, esan duzu ustera zoazela, burutza, baina bueno, pentsatzen dut edukiko dugula aukera elkarrekin ere jarraitzeko hitz egiten gai hauen inguruan, osea, que zorte on zure, beste eginkizunetan. Eta mozioari dagokionean, guk ere mozio honen alde egingo dugu, idatzi honetan agertzen den bezala, indarkeria pairatu duten emakumeei ahotsa eta protagonismoa eman behar zaiela esaten da, eta gu erabat ados gaude horrekin, lehenik ere nahikoa isilik egon dialako edo isilarazi zaielako, eta oraintxe ikusten ari gean bezala, batzuk ahotsa altxa nahi izan dutenean edo beren egia esan nahi izan dutenean, kostata ere mantendu behar dute, ez? Eta hor guk EH Bildutikan bai esaten dugu sinisten dizut, gu jarrera horretan mantentzen gara. Hemen aipatzen dian neurri guztiekin aurrera, gehiago behar baldin badira ere bai. Guk adibidez ere proposamen bat egin genuen, betikoa da, dagoeneko lanean ari den emakumearen etxearen aipamen bat sartzea, batez ere aipatzen dan bezala, behin eta berriro, tragedia hau, lakra hau, ez dakit nola definitu, zerbait oso estrukturala delako, eta espazio horretan, emakumearen etxearen espazio horretan, ahalduntze leku garrantzitsu bat ikusten degulako. Badakigu, planak badaude, baina bueno, iruditzen zitzaigun garrantzizkoa, hortan gauden heinean, hori islatzea. Ez da izan, baina bai aipatzen dugu, gure konpromisoa, eta bueno, badakigu, lantalde bat ere bihar bertan bilduko da, beraz, jarraitu egin behar dugu emakumeak ahalduntze espazioak izan ditzaten. Horrelako egunetan datuak, asko ematen dira, eta esan behar dira, nola ez, gainean askotan ere galdu egiten da, eta horregatik nion estrukturala dan zerbaitetaz ari gara, Emakundek aurkeztu dituen dokumentu bat, bueno, dokumentu edo txostenetan ere ikusten da, bai indarkeri erasotzaile eta biktimen 50% baino gehiago, gutxi gora behera, 40 urtetikan behera dauzka. Orduan, niri horrek larritzen didan zerbait, adierazten dit, ez? Beraz, eskasloak aipatzen dira, hainbat gauza aipatzen dira, eta benetan urtero esaten dugu, baina benetan oso serio pentsatu beharreko zerbait da, eh? Ez dalako adinean aurrera goazen, osea, adinean gaztegoak dian heinean, gutxitzen den zerbait. Hori datu orokor bezala, ez da? Eta beste alde, egian batzutan ere ikuspegi zabalago bat eduki behar da, baina 2017ko lehenengo 6 hilabetean, iazko 6 hilabeterekin konparatuta, ia 6,6ko igoera dago. Beraz, bai, horrela datuak isolatutak agian ez dute zentzu handirik eukitzen, baina tendentziak aipatzen dira. Eta nik beti esaten dut, hainbat gaietan eta honetan ere guardia eta erne beti egon behar da. Bestela pixka bat jaisten baldin bada, egitura patriarkalak erabat berriro ere atzera botatzen ditu urte askotan, asko kostata lortu izan du diren, lorpen txikiak handi egin daitezkeenak. Beste zerbait aipatzearren, aipatzen da baita ere mozioan, detekzioa eta indikadoreak begiratzen ere ikasi beharko genduke, azken muturrean heriotzak daudelako, baina, psikologikoa den indarkeriak ere izugarrizko garrantzia daukalako, eta iruditzen zait hor ere lan handia egin behar dela. Batez ere, komentario sexistak eta abar batzutan. ba, igual pixka sentsibilizatuta zaudenen, ba, ez dituzulako konpartitzen WhatsAppean, eta bar, baina agian beste batzuk bai, eta uste dut, ez dakit, batzutan agian oso jarrera, ba, gogorra edo serioa edo ez dakit, ba, bordea igual esan daiteke, mantendu daitekela edo iruditzen dela, baina edo serio jartzen gera edo bestela berriro ere elikatzen ditugu betiko egiturak. Azken batean, lan handia dagoela oraindik ere egiteko, parte hartu izan duzan, hainbat kontzentraziotan jarraitu behar da, guzti hau, salatzen, eta bai, jarraitu behar da ez esaten indarkeriari, eta baita ere indarkeria hori elikatzen duen isiltasunean konplizitate guztiak, ekiditen. Besterik gabe, eskerrik asko. Bai, leheno ahaztu egin zait esatea, baina, Maitek berdintasun saileko buru izateari utzi egiten dio, baina jarraitzen du udal ordezkari izaten, ez da agur bat, beste hainbat batzordetan ere parte hartuko du. Eta, adierazpenari dagokionez, azaroaren 25a erreferentzi zuzena egiten dio indarkeriari, eta indarkerian jarri nahi genuen indarra horratikan ez dugu, pentsatu dugu agian ez zala, egokia, beste gai batzuk sartzea, ez? Emakumeen inguruko gai asko daude, denak seguraski interkonektatuta daude gainera, baina azaroaren 25a erreferentzi zuzena egiten dio, indarkeriari, ez? Eta gero, turnoan bakoitzak egin dezake nahi ditun konsiderazio guztiak noski, ez? Eta nik ere badaukat nerea. Nik uste dut beti berdin hasten naizela, baina uste dut importantea dala azpimarratzea. Munduan gehien urratzen den giza eskubideaz ari garela, sexu bereizkerian oinarritu eta emakumea helburu duen edozein indarkeri ekintzaz. Edozein maila sozialetan gertatu liteke, emakume gaztea ala heldua izan, pobrea ala aberatsa, lurralde garatu edo garatu gabekoetan, hori komila artean jartzen dut, eta horrek erakusten duena da egiturazkoa den gaitza dala gure gizartean dagoena, ez? Eta arazoa ikusarazteko eta gainditzeko ezinbestekoa da egoerari aurre egiteko politikak garatzea, hori dagokigu guri, ez? Gizon emakumeen eskubide berdintasuna azalean onartuta duen gizarte batean bizi gera. Indarkeria printzipio bezala arbuiatzen duena, baina gertatzen dena ez kasualki, ez egoera berezietan bakarrik, gertatzen da maizegi. Eta gertatzen denean, epeltasunik gabe gaitzetsi behar dugu gure herriko komunitatea osatzen dugun gizon emakume guztiak. Eta horrelako gertaera penagarri baten ondoren, indarkeria jasandako emakumea egin behar da babestu, ez da epaitu behar, ez. Honen harira, Emakundek indarkeria jasan duten emakumeen erreparazio eskubidea legean jasota egon dadin lanean ari da eta hori oso importantea da. Emakumea gizaki osoa delako eta lotsagabea izan, apala, ezkondua, ezkongabea, despistatua, azkarra edo motela izan, erabakitzeko eskubidea duen gizakia da, inorren morrontzarik gabe bizitzeko eskubidea duena. Horregatik, bat egin nahi nuke eta aipatu nahi nuke azken egun hauetan sare sozialetan eta komunikabideetan atera diran hainbat lelo, ez da bat gehiago ere, eta nik ere sinisten dizut, eta horregatik danagatik, bat egingo dugu noski adierazpenarekin. Adierazpenaren aldeko botoak, aho batez onartu da. 9. puntua, Euskararen nazioarteko egunaren adierazpena. Hemen bi testu dare. EH Bilduk, Gabon, lehenik eta behin EH Bilduk erabaki du bere testua ertiratzea. Beraz, adostutako testua irakurriko dut. 2017ko Euskararen nazioarteko egunerako adierazpena. Euskara auzolana. Euskarak lankide nahi eta behar gaitu urtean 365 egunez. Euskara urtean egun batez, dugu ospakizunerako gai eta 365 egunez langai. Elkarlanerako gai, adostasunerako gai, eta ospakizun eguna baliatu nahi dugu. Hain zuzen, ilusioaren hauspoa haize berriz betetzeko, indar berriez sendotzeko denon egin ahala. Hori behar baitu euskarak, hori behar baitugu euskara guztion ezpainetan, kaleetan, etxeetan, ziberespazioan, lantokietan, pantailetan, paperetan nahi dugunok, ilusioa eta elkarlana, auzolana. Ilusioa eta elkarlana inork garai likidotzat definitu dituen gure gaurko hauek euskaltzaletasunez borboka jartzeko. Ilusioa eta elkarlana euskararen lurralde eta esparru juridiko guztietan, ahalik eta erarik bateratuenean, gure hizkuntzarentzat etorkizun bizia irabazteko. Elkarrenganako adeitasunez, elkartasunez. Ugari izan dira eta dira han hemengo herritarrek euskara eskuratzeko eta lantzeko egindako ahaleginak. Hor dugu euskarak elikagai ezinbestekoa duen euskaldun berri andana itzela. Hor ditugu seme-alabak euskaraz ikas dezaten nahi izan duten guraso erdaldunak. Hor ditugu dakiten euskara ezpainetan dantzatzen ahalegintzen direnak. Zenbat halako azken hamarkadotan, zenbat ahalegin pertsonal zein kolektibo, publiko zein herri ekimenekoak. Horiei guztiei zor diegu euskarak bizi duen errealitatea. Orain eta hemendik aurrerako urteetan, euskararen erabilera etengabe eta bizi-bizi areagotzea dugu langintza nagusi. Ezagutzaren handitzearekin batera euskararen aldeko hizkuntza ohituren aldaketa sakona gauzatu dadin. Mingainak dantzan jartzeko premia dugu, eta bistan denez mundu aldakor honetan kantu eta kontu berriak behar ditugu horretarako. Bide berriak, bide guztiak. Hala nahi zuen jokatu Lizardi handiak literaturgintzan, hala behar du euskarak, halaxe behar du euskalgintzak ere. Emankor gertatu dira bistan denez ibilitako bide asko, eta elkarlana da emankortasun hori auzolanean areagotzeko giltzarria. Une aproposa da administrazioek eta herri ekimenek auzolanean bide berriak zabaldu eta gehiengo soziala euskararen alde egotetik euskararen alde egitera eramateko. Euskara erabiltzera eramateko. Une aproposa da euskararen lurralde eta eremu guztietako herri aginteen arteko lankidetza ere berrikuntzaren bidetik sendotzeko. Erabileraren mesedetan eta euskarak elkarlan horien guztien premia du, ezinbestez. Ideien konfrontazioari uko egin gabe, irtenbideak adostuz, bakoitzaren eginkizun eta erantzukizunekiko errespetatuz, elkarrenganako leialtasunez eta denok norabide berean bultzatuz. Bakarka ezinezkoa da, auzolanean guztiz ilusionagarria. 365 egun. Musikari bakar batek ezin du orkestra oso baten doinua aldatu, zuzendariaren eta gainontzeko musikarien laguntza gabe. Euskal hiztun bakar batek nekez aldatuko ditu hizkuntza ohiturak, gizartearen babesik izan ezean. Hizkuntza ohiturak aldatzeko bide luzean euskararen aldeko gehiengo soziala aktibatu behar. Euskararen lurralde guztietako administrazioak zein herri ekimena, lurralde eta eremu guztietako erakundeak, gizarte ekimeneko euskalgintzako taldeak zein bestelako esparruetakoak, euskaldun osoak, euskaldun hartzaileak eta erdaldunak. Malgutasunez, herri bakoitzaren errealitatera egokituz, tokiko eragileekin urratsak adostuz, parte hartzaile guztiak ahaldunduz, euskaltzaletasunaren sua indartuz, hala Angelun nola Andoainen, Barkoxen zein Barakaldon, Eltziegon eta Erronkarin. Auzolana da bide bakarra, hizkuntza ohituren aldaketa kolektiboa izanen da ala ez da izanen. Euskararen eguneko gure konpromisoa datozen 365 egunotan izan dadin lan egitea. Auzolanean lankide zintzo. Euskara auzolana baita. Esan dezadan hasteko EH Bilduk babestuko duela mozioa, nahiz eta egia aitortu behar badugu ez gaituen asebetetzen. Izan ere, iruditzen zaigu Tolosak euskararen egunari begira aldarri sendoagoa, irmoagoa behar zuela. Eta mozio hau oso orokorra denez eta bertan bildu nahi izan direnez, euskararekiko epel edo epelegi diren erakunde batzuk edo agente batzuk ere, ahultxo edo ez ote den gelditu edukiz. Babesten dugu Tolosa UMako kide delako eta UMak babestu duelako. Baina esango dituzke arrazoi sendoak ez babesteko. Babesten dugu hizkera. Interesgarria darabilelako, auzolana, elkarlana, trolakoak. Nolabait, aspaldi euskalgintzak aldarrikatu duen erakunde publikoen eta euskalgintzaren arteko elkarlana aldarrikatzen duelako, eta adibide konkreto eta oso importante eta oso adierazgarri bat ematen duelako euskarak 375 egun. Baina iruditzen zaigu Tolosak gehiago behar zuela. Esaten da testuan, eta ondo esanik, euskal hiztun bakar batek nekez aldatuko ditu hizkuntza ohiturak, gizartearen babesik izan ezean. Baina hiztun horrek eta gizarte horrek ez ditu ohiturak aldatuko bere indar soilez. Eta askotan ematen du administrazioak hiritar horren indar soilean jartzen duela hizkuntzaren normalizazioaren zama. Herritar horiek behar dituzte babesa, behar dute ekosistema bat, behar dute giro bat nun bere jarduera erabileraren alde ezetarako egin dezaten, nun euskeraz hitz egin dezaketen. Eta iruditzen zaigu askotan administraziotik ez direla ez mezu egokiak eta ez dagoela lidergorik. Eta mezuak egokiak izan behar dute, inplizituak eta esplizituak. Ze askotan esaten da, euskeraren alde gaude, euskera erabili behar dugu, baina gero gizarteari ematen zaizkion mezu esplizitoak, euskal administrazio publikoan oraindik ezinbestekoa ez denean euskera jakitea bertan lan egiteko beste bat da. Edo lanbide bateko ikastaro bat zoazenean eta euskerako ikastarorik ez duzunean beste bat da. Esplizitoa mezua beste bat da. Lidergoa behar ditu ere euskarak, euskaldungoak. Eta lidergoak kolore guztiakoak. Baina nekez ulertzen dira eta lidergoa dago, lidergo horietako bat joaten denean eskualde, euskaldun batean, eta diskurtso simetriko elebidunak egiten duenean, dituenean. Euskaraz esaten duenean erderaz, esaten ditu gauza bera. Simetrikoki, 40% eta 50%. Lidergorik ez dago, Quebecea zoazenean, eta euskarazko itzultzailerik eramaten ez duzunean, eta han murtzia bazina bezala agertzen zarenean, bai han eta bai hemen. Horiek behar ditugu. Ezin da ulertu eta ezin zaio eskatu herritar batek euskaraz aritzea bere eskubideak kontsumitzaile bezala babestuta ez daudenean, eta ez daude. Orduan, ondo da herritarrei eskatzea, ondo da herritarrei exijitzea. Ekosistema jarri behar zaio, legala eta bestelakoa. Hala ere, babestu egingo dugu mozioa, adostasunak importanteak direlako. Baina, igual, hasi beharko du pentsatzen, epelak atzean gelditu beharko lutela berotzen ez badira. Eta iruditzen zait, urte gehiegi daramagula epelen zai, eta askotan orain dela 30 urteko eskemekin funtzionatzen dela, ikuspegiekin funtzionatzen dela, Euskal Herriko behintzat gu bizi garen komunitate autonomo honetako egoera soziolinguistikoa zeharo aldatu danean. Eta bukatzeko bi datu gogoratzea, importante iruditzen zaizkigulako. Eta akaso Euskararen egunean ere aipatu beharko liratekeelako aurten. Datorren urtean gure akademiak Euskaltzaindiak 100 urte beteko ditu. Hau da, euskararen modernizazioa eta normalizazioa bultzatu duen erakunde erreferentziala, danok errespetatzen duguna. Eta bestetik, 50 urte beteko dira Arantzazun euskara batuaren lehen oinarriak jarri zirela. Eta gaur ez ginake hemen pleno honetan euskaraz arituko, Begoñak eta Ainhoak ez lukete bere lana euskaraz egin ahal izango, orain dela 50 urte Arantzazun euskara batuaren hazia erein izan ez balitz. Eta gure ustez horrek gaur merezi zuen aipamena. Eta hori bai gaur aldarrikatu beharko genuena. Euskararen batasunak egiten duela euskara, tresna egoki 21. mendean munduan ibiltzeko. Eskertzekoa da EH Bilduk mozio babestea egin duen, arrazoi, bota dituen arrazoiak botata, ze ez da, lotura handirik ez duelako, baina eskertzekoa da edozein kasutan babes hori. Aurreko urteekin alderatuta aurtengo mozioak, eta badakigu EH Bilduk ez dela aurten bakarrik, beste urtetan ere eskatu dula konpromiso esplizituagoak eskatu ditula. Baina bere adostasuna adierazi dute, ez horretan. hitz egituko, baizik eta gehien bat zer batzen gaitun, ez. Aurtengo testu honetan, bizpahiru ideia nagusi daude, bata da elkarlana. Elkarlana, gizarte eragile eta administrazio publikoen arteko elkarlana. Ez bakarrik gizarte eragileek esaten denean euskararen alde daudenak, baizik eta gizarte eragileek aipatzen ari garena, aipatzen ari gara kirol elkarte, aisialdi elkarte, era guztietako kolektibok, enpresa mundua, administrazioa, asko dago egiteko, Iñakik esan duen bezala, hoi aitortu beharra daukagu. Eta baita ere, guzti horretan zerikusia dauka kasu honetan, euskarazaleen elkartea, topaguneak. Eta kasu honetan horren kide dan Galtzaundi, Tolosaldean, o bereziki Tolosan. Ordu horretan parte hartze horretan esan bezala hartuko dute administrazioek, hartuko dute baita ere gizarte eragileek era zabalean ulertuta eta baita ere Galtzaundik. Hori da lehen puntua aipatu nahiko nukena. Bigarrena da, proiektu hau ez dela bakarrik autonomia erkidegokoa, baizik eta euskararen lurralde, herrialde guztiena. Eta honetan inplikatuta eta bere babesa adierazi dutela baita ere Nafarroan eta Nafarroako instituzioek eta baita ere iparraldekoek. Hori aipatzekoa da. Eta hirugarrena baita ere aipatu den kontu bat da, eta da, hau ez dela ahalegin bat pertsona bakar batek egin dezakena, baizik eta honetan hizkuntza ohituren aldaketa oso zaila da. Eta horretan inplikatuta daudela kolektibo ezberdinek eta kolektibo ezberdinek hartu behar dutela honetan erabakia, ez dela pertsona bakoitzaren erabakia bakarrik. Eta horretan, esan behar da, adostasun hori zabala dala, eta, ahaleginak egingo direla hurrengo urtean, bereziki, euskararen erabilera aktibatzeko, horretarako programa berezi bat jarriko da martxan, hain zuzen ere hurrengo urtean, urte bukaeran 10 egun, 11 egun izango dira euskararen erabilera areagotzeko, baina hortik aparte ekintza ezberdinak egingo dira udaletan, euskararen erabilera areagotzeko, eta horretan parte hartze zuzena izango dute, esan bezala, gizarte eragileek. Bai, pixkat, Jokinek aipatutakoari, pixka bat osatzeko gurera etorriz, ez? Ze gaur arratsaldeko 6etan kulturetxeko areto nagusian egin dugu prentsaurreko bat, eskualdeko 28 ordezkarik igandean abenduaren 3an euskararen eguna dala eta, Tolosaldean euskerak 375 egun eta bi harridura ikur, idatziko degulako herri guztien artean, ez? Herri bakoitzak hizki bat, jarriko du, Tolosak Tea jarriko du, Tolosaldeako lehenengo T hori, baina danan artean osatuko dugu esaldi hori, ez? Gaineratu da, prentsaurrekoan gainera batasunak indarra ematen duela, ez? Helburuak merezi duela, egia da erabilera bultzatzeko pertsona batek agian ezin dezakela hainbeste egin, nahiz eta bakoitza ere beharrezkoa dan gero multzoa egiteko, ez? Aipatu, aurtengoan eta, Jokinek aipatu ditun horietan gurera etorriz, gure kanpaina izango dala hori Tolosaldean, euskarak 375 egun hori marraztea, eskualdea osatzen dugun 28 herriekin eta Galtzaundiren, laguntzarekin. Oain ja proposamena, besterik ez baldin badago, proposamena bozkatuko da. Aldeko botuak, aho batez onartu da. Hurrengo gaia, 10. gaia, galderak eta eskaerak. Iraila amaiera arte joan nahiko nuke. Iraila amaieran, Juramendiko udal langile guztiak prentsa agerraldi bat egin zutelako. Orduan, lan mahai bat osatzeko eskatzen zuten, bai alde batetik Kabiako integrazio prozesuko pausoak adosteko eta baita momentu hartan ematen nahi zien, lanpostu aldaketa horiek gelditu eta guztien artean adosteko. Iraileko osoko bilkuran, alkateak aldarrikatzeko eskubide hori, zilegitzat eman zuen, zer gutxiago noski, baina, gu dakigula hor geratu zan. Printzipioz egia da gaurkoan gure kezka azaltzekoak ginen, ze gu dakigunez behintzat, 2 hilabetetan, ze horri alkatea Iurramendiko lehendakari dana ere, ez da beraiekin bildu, oker ez bagaude. Tartean gainea, urriko plenorako, mozio bat aurkeztu zuten, gobernuak, arrazoi ezberdinengatik, ez langileekin, ez da gurekin, nik uste dut inokin hitz egin gabe, Ez sartzea erabaki du azkenengo bi plenotan, da zentzu hortan gure kezka adierazi nahi genuen. Egie da, gaur goizen gaia lantzeko bilerara gonbidatua izan naizela, orduan zentzu hortan pozten gea, pozten naiz, azkenean behintzat gaiai dagokion garrantzia emango zaialako eta mahai horren inguruan eseriko gealako, eta eskertzekoa da, ez dakidan izan dan nere plenoroko insistentzia edo, bueno, ba, lan mahai hortan parte hartzea gonbidatua izan naizelako. Espero deu ea gai honi irtenbide egokia emate joan elkarrekin, bai udaleko teknikarien jakintzakin, baita udaleko alderdiok izan dezakeun borondate politikoarekin, azkenen, bueno, langileen aldarrikapen horiei bide eman eta langileen lan baldintza horiek babesteko, bidea egiten deun elkarrekin. Besterik gabe. Bai, bueno, egia da, Iurramendiko langileen ordezkaritzak idatzi bat aurkeztu zuela osoko bilkuran aurkeztu asmoz, aurreko osoko bilkurarako, gai zerrenda, nik uste dut ja osatuta zegoela, hala ere modu guztietara hori ez zan eragozpena izan. Momentu hortan langileen ordezkariekin hitz egin nuen, oraindikan idazkaria etorri gabe zegoen, edo etorri berri, ez oso ondo gogoratzen, baina behar nuen denbora bat beraiek idatzian aipatzen zituzten hainbat gai idazkariakin kontrastatzeko, ezta? Hitz egin nuen beraiekin, galdetu nien ea inporta zitzaien azaroako osoko bilkuran aurkeztea idatzia, eta esan zidaten ez zeukatela eragozpenik, ez zeukatela holako presarik, ezta? Egin dugu barne bilera bat, kontrastatu ditut beraien eskaerak, eta proposatu nien, lehengo astean, deitu hitz egin nuen beraiekin telefonoz, eta proposatu nien osoko bilkurara ekartzea baino, bilera bat egitea puntuz puntu aztertzeko gaiak. Edo biak, nik utzi nuen, ez neukan bate eragozpenik, gaur idatzia honea ekartzea, baino egokiagoa iruditzen zitzaiten mahai baten inguruan hitz egin eta arrazoiak ematea, ezta? Eta neonek proposatu nien gainera lan bilera hortan oposizioa ere mahai horretan egotea. Esan zidaten, hitz egingo zutela eta deituko zidatela, deitu zidaten eta, esan didaten nahiago dutela lan bilera hori egitea. Orduan nik beti utzi dut, plenoa sartzeko idatziaren erabakia beraien esku. Nik eman diet nere iritzia, eta horrela erabaki dugu. Lan mahaiarena, lan mahaia eskatu zanean, eskatu zan kabiaren inguruko informazioa kontrastatzeko. Ordutikan honea, oraindikan, kabiaren ingurua informazio berririk ez dago. Horregatikan ez da deitu, zergatikan nik lehen aipatu nun eta ohitura daukat hitza betetzeko, kabiaren informazioa iristen zanean, elkartuko ginela. Ez deu lan mahai horri ez dio formarik eman, ez dalako, informazio berririk iritsi. Baina, bueno, orain, langilek aurkeztutako idatzi hau aitzaki izan daiteke mahai hori edo beste bat elkartzen geanen erabakiko dugu horri nola forma eman. Besterik badaukazute? Arratsalde on. Bueno, Olatz, ohitura daukazunez baita hitza betetzeko. Harritu dit Begoñak, kreditu aldaketaren baitan Xarrebieko senideetxean inguruko aipamena egin izana, ez? Harritu dit, ze bada denbora bat oso modu informalean planteatu zenutela agian, nik uste Xarrebietikan bueltan zala, hau da irailean. Xardebil Frantzian dagoen hiri bada, txontxongilo festival bat antolatzen dute eta bereekin batera Tolosa Abiama izeneko elkarte batean dago. Elkarte honek lan egiten du txontxongiloen sustapena indartzeko eta sustapenerako. Harritu dit kreditu aldaketan aipamena entzun izana, senidetzen ingurun, nik, mahai gainean jarri zenidatelako agian aukera zegoela, halako galera batzuk edo hipotesi batzuen menpe, eta guk esan genuen, guk ez genukela eragozpenik inongo senidetzen ingurun, baina ikusten genuela importantea, eta zuek ere baita hala aitortu zenuten, proiektu bat egotea honen atzean, proiektuak arduradun bat izatea, helburu batzuk izatea, eta ez zen erori senidetze hutsal batean edo halako sinbolo batean, nun bi argazki ateratzen dian, urtean bidai bat egiten dan, eta ez dan ezertara Ez zion ezertan eragiten herriari eta ez herritarrei edo herriko eragileei ere ez. Harritu dit, orain dalako oraintxe 3 hilabete eta gero holako modu oso informal batean mahai gainean jarri izan dutelako gaia eta orain ikusten dut badagola diru bat jasotzen dana, horren sustapenerako edo horren gauzapenerako, ez. Orduan, hitzari zor ulertzen dut plangintza bat egongo dala, gure aurkeztu ez zaiguna, edo ulertzen dut hemen zerbait gehiago egongo dala, beste diputazioen aldetik ez da jasotzen diru hori. Eskertuko nuke, beste behin ere edo beste batzutan ere aipatu izan dugu hemen gaudela, deitu gaitzazue behintzat, etorkizunean ere udala dagoen eskutan egonda senidetze honek jarraitu behar badu, denok egin beharko dugulako senidetzea, batzuk alde batean edo bestean egon. Orduan eskertuko nuke honen gainean dagoen informazioa gurekin trukatzeko, borondate eskainiko bazenukete, ezta? Hitzari zor. Bai, kasualidade gainera zerbait aipatu dugu osoko bilkura hasi aurretik, baina, Xagrebilea, bakizu Xagrebileko festivala 2 urtez behin ospatzen dala. Azkeneko aldiz Xagrebilen egon ginean egin genuen bilera bat hango alkatearekin eta planteatu genuen anaikidetza bat egiteko aukera, eta hori komentatu, genuen, zuk esan genuen bezala, ez da? Anaikidetza horren oinarria printzipio batean, badirudi txontxongiloa, izango dala, baina hortik aurrea baita ere anaikidetza formalizatzeko beste hainbat gai begiratu beharko ginituke eta nolabaiteko eduki bat eman, ez? Hortarako ordutik hona, lehenengo kontaktua Xagrebilekin izango da asteburu hontan, eta hori da komentatu dizuedana lehenago. Asteburu hontan datorrelako Xagrebileko alkatea eta zinegotzi bat, eta izango dugu lehenengo bilera. Oraindikan ez da, formalizatu. Hasiko gea lan bilerak egiten, anaikidetza hori formalizatzeko interesatzen bazaigu, edukiz betetzeko gaitasuna baldin badaukagu. Foru aldundiko diru laguntza etorri da, anaikidetzak sustatzeko, nahiz eta anaikidetza formalizatu gabe egon, sustatzeko ere laguntzen duelako. Xagrebileko bidaia, egin genuenean nola formalizatu gendun, hango udaletxean alkatearekin bilera anaikidetza hau planteatzeko, horrek balio izan du diru hori udala jasotzeko. Beraz, ongi etorria izan dadila, ez? Ez dago besterik. Eskerrak plenoa genuen, bestela kalean enteratzen gea. Ez, Eskerrak. Lehenago komentatu Hala ere, dugu, eh? mila esker, eh? Bai, bai, pleno aurretik han ikusten da ez, eskerrik asko, eta kalean ez geala elkarrekin topatu Xardelbileko alkateakin, mila esker, bertan izango gea. Nik gauza txiki bat, batez ere nik uste gaizki ulertze bat egon dala zure aldetikan, hemen, kreditu aldaketa honetan, kontua eman da, diru laguntza bat jaso dala, Eta diru laguntza hori txertatu da 2017ko aurrekontuan, hori da, besterik ez, Esan nahi dutena da, nekez landu daiteke edo egin daiteke proiektu bat, ez baldin badauka oinarri presupuestario bat. Orduan, hori da, urteko presupuestoak egiten dituzuen bezala, urteko presupuestoetan jartzen duzu diru kopuru bat, eta behin diru kopuru hori jarri ondoren, orduan, proiektuak onartzen dira, eta abar. Diru kopuru hori, jaso izanak suposatzen du proiektu bat egingo dala, ez baldin bada egiten gainera bueltatu behar da, osea, que argi eta garbi. Orduan, esan nahi dutena da, nik, lege ikuspuntutikan eske ez daukat ezer esateko. Osea, ez daukat ezer esateko, hain zuzen ere, hemen registratu dan mugimendu bakarra da diru sarrera bat. Orduan, gastua, justifikatu nahi danean, orduntxe, igual hasiko dira bai kontu hartzailearen fiskalizazioa, bestela zuk esan, eta hasiko da, nere txostena, kontratazio bat egin nahi baldin bada, edo, nola gastatzen dan dirua, baina kasu hontan eske ez da behar, da aklaratzeagatik, besterik ez, Begoña, barkatu. Ez dut inongo auzitan jarri ikuspegi juridikoa, barka. Eta ez naiz sartzen, hortako zaudete zuek. Eta oso ondo atera dituzue zuen plazak eta dagokizuelako oso ondo. Sartzen naizena da, konstatazio politiko bat egiten dut, nun hemen eskaera bat egin dan, diru laguntza bat jasotzeko, guri esan zaigunen informatuta mantenduko zitzaigula, eta ez zaigu mantendu. Eskatzen dutena da, orain arte egindar horren lanketa politiko horren berri juridikoki. Ezta ekonomikoki, ez naiz sartzen partida honen egokitasuna edo desegokitasunean. Ez naiz sartuko idazle lana, nik konstatazio politiko bat egiten dut, nun esaten dut harritzen ditela, ikusten dutelako formalizatzen dijoala gauz bat, guri hipotesi batzen barruan sartu zitzaiguna, eta orain konfirmatzen zaitena esanez asteburu hontan alkatea datorrela. Ulertzen dut titirijaieren itxiera ekitaldiarekin batera datorrela, eta horren baitan. Bueno, eskertzen dut, orain, pleno aurretikan jakinaraztea eta kalean beraiekin ez topatzea aurrez aurre. Esan da, iraileko hoi, ikusten dutela, badijoala gauzatzen, eta guk horren berri gaur jakin dugu, nik oraintxe bertan. Horixe besterik. Bueno, ez amaitzeko, irailaren horren ondotik lehenengo bilera izango dala aste bukaera hontan. Ez dala ezer formalizatu, ez dala ezer gauzatu. Berriz ere esaten dut. Anaikidetza lantzen hasiko gea eta lehenengo bilera izango da asteburu honetan. Eta hori da komentatu duguna, besterik gabe. Pentsatzen dut publikoa nola dagon, norbaitek izango duela agian zerbait esateko. Bueno, arratsalde on ere, ni nator pixkat, adieraztea, gure kirol taldeengatik behintzat, badakit, kirolen artean ere bai, beste kirol taldeen artean ere bai, badagoela urduritasun hau, baino diru laguntzakin ari dan, o ari gea edukitzen, arazo, ez? Bai urduritasuna eta bai haserrea. Ni nere eta, taldetaz, ni arduran naizen taldetaz hitz egingo dut. Dakizuenez, ni TAKen lehendakaria naiz. Gaur egun gutxi gorabehera 300 bat pertsona, osatzeue, bai talde gehi eskola, gutxi gorabehera 300 pertsona. Orain arloan gaude, jende bat, urtek eta urte daramagu muxutru, badakizue ze, ja, jakingo zue, zer den ari den, eta zenbat ordu eta ordu sartze dugu muxutruk, gauza bat gustatzen gozgarria dala, mumek eta kirola egiten, eta uste dut, herriari zerbitzu on bat eta beharrezko zerbitzu bat, eskaintzen diegula. Orain arloan, guk beti pentsatzen dugu, instituzio publikok, momentu honetan udaletxea, laguntzeko da, ez dut esango bere, goxotasuna jasotzeko, baino laguntzeko. Eta, ja lehengo urtean ja nabaritu gendun, ni, teknikak egin nintzen nun, bai dokumentazio aldetik, gero eta arazo gehiago ikutzen ari ginela, eta zer, ikusten genuen, gero eta okerrago zijoala asuntoa, ni mahai gainean jarri nun, ez zain kaso handirik, eta tema hau tratatu egin behar zala, ez zain inongo kasuekin, eta aurten areagotu egin da. Areagotu egin da, eta, bihurtzen da, ia lan egiten emateu, administrazioaren gat lan egiten ari gara. Guk kirolen dute lana, eta azkeneko hola da, ez du, administrazio lana beste egite dugu, instituzioentzako. Orduan, egia da oso, bueno, lan pila bat erakartzen zaigu, nahiko lan daukagu, eta, bueno, daukagu burun, egia da administrazioaren soldata justifikatzeko lan egin azken finean. Ez da ezin, gertatzen zaigu, enpresa bat izango bagina bezala, ia gure kontu auditatzen ari dela, eta guk ez gara enpresa pribatu bat, guk zerbitzu bat eskaintzen dugu herriari. Alde hortatik, ez dakit, jarriko, gaur egun, horrelako taldeek, ja, gauzak jartzen egin bezala, eskatzen dira langile batzuk edukitzea. Porque ezin da ailatu. Ez bakarrik udalena, baina momentu honetan da, baina langile bat. Eta guk ez gaude hemen lanpostu sortzeko. Ze lanpostu sortzeko, hoi erakarriko zuen, kuotak igotzea, zerbitzu elitista bat ematea, eta bar, eta gainera ez da gure helburua. Adibidez. Adibide batzuk jarriko ditut, txorake txiki dira, hiru adibide, baina desberdina hiru arlo desberdinetan. Alde batetik, esaterako bat, dokumentazioa. Atzera botatzen zaigu momentu baten igual, balantze baten gasto, jarrita eta gasto jarrita, gasto orri baten ez dela zerrendatu bat. Beste orri batek, gasto, faktura guztiak ez daudela zerrendatuta. Hostia. Balantzean hor daude faktura guztiak, partidak hor daude, paper baten ari zerrendatu behar dira. Bueno, ba, igual bai, baina azken finen, uste dut ez da daude zela. Beste bat, adibide bat, aurreko urte arte, gu San Juanetan egiten dugun aktibitatea, egiten zan aktibitatea, eta zerbitzu bat bezala, kobratuta genuen. Hilabete baten, gutxi gora behera, kobratuta zegoen. Aurten, ez dakit zergatik, eta pasa eta gero, enteratzen gea, gero diru laguntzak doaz. Eta ni esaten, erabaki hori hartzen duna, lehenengo, berandu konitueta. Eta erabaki hori hartzen duna, badaki ze esan nahi du hori. Osea, gaude, bihar, hain honetan ja abendua da. Guk ekainean egin genuen aktibitatea. 3.500 euro dira. Dena ordainduta dago. Guk ez gara enpresa bat. Zein jasatzeu 6 hilabete berandugo kobratu ezinik egotea. Ez da ezin egotea. Neurtu ahal da erabaki hori hartzea ze suposatzen. Hasieratik, kirol teknikari bota nion, hau, horrela ezin dira gauzak. Zergatik egitea, zergatik aldaketa bai, inongo esplikaziorik. Ez. Ez dut ikusi ez da politiko bat, denbora honetan, esplikazio bat hortaz egiten. Eskatu ditut, kiroletan behin eta berriz. Esan dut, horrela ez dira gauzak egiten. Eta horrela ez dugu gehiago aktibitate egingo. Zein hilabete. Ja, ez gara enpresa bat. Seguraski Pirotecnia Zaragozana kobratuta dauka dena. Eta ez di balio, esplikazio hori de, eske hori udaletxea kontratatzeu eta beste hori zuen nahi duzuelako egite zuen, eta diru laguntza daukazue, ez dira horrela, porque gaina hori duele más. Duele más. Daukat sensazio bat, ez dakit, gogoratzen zate garai baten, lo de la España que allí vuelve usted mañana, que le falta un documento y un sello. Ba gaude más o menos así. Eta bukaerako ja, pixkat, lagotako bat izan zen aurreko astean bilera bat egon zan, nun bezperan deitzi zaigu kirol talde guztiei, hurrengo unen ordu intempestibo baten batzuk lan egite dugu, hori arduradunak edukitzeko eta horrela, eta sala baten sartze zaigu, eta bueno, oi, denok sinatzeko kontratu botatzeko, arrazoia ikusita legezkoa izango ziela, bata bestei, laguntzea, batzuk, baten bat aurretik, dekretu aurretik, presentatu zuela, bestek dekretu eta gero, eta bueno, solidaridad entre los grupos deportivos, sinatu beste ez. Baina gauzak ez dira horrela egiten. Ez da sala bat sartzen jakin gabe zertaz zoaz, inongo politiko egon gabe, inongo politiko egon gabe. Eta hau edo hau sinatu, venga, gauzak, mugituko die, et cetera, et cetera. Ni ja aurreko artean esan dut, mesedez, hau jartzen nahi da horrela, mesedez, buelta eman. Eta, me ha quedado respuesta. Gaude, oso, oso erreza, kirol artean musutu lan egiten duena. Ez dakit pena merezi zue, o ez, ni ez daukat inongo, ni eta nire ekipoa hor egoteko. Nahiago nuen aspaldi niretzako, hainbeste horren niretzako izatea. Baina, pixkat, ostia, behar dugu laguntza. Administrazio aldetik laguntza. Porque guk, erabat, ni aurten ja, eta hemen ekipoekin komentatuta, oso oso edota gaude, eta, lehen garai batean izate zen, ba, igual utzi nahi du, utzi nahi. Baina ni kopetan nago, eta horrelako gu bezalako jendea. Ez baduzue zaintzen, ea bez egite zuen, geratzen bazeate, kirol talde baten, nerea bezala, ni nire talde izangoet, baina beste kirol taldeke bai, bakit oso erreta daela. Mesedez, jartzen zio, lanen, eta buelta eman. Badago, zeo zer egitea, zerbitzu bezala, kontratuekin, ez dakit. Mila gauza, egongo die. Borrokatu egin badao, baina ezin dala gauzak horrela egin. Hori da, hori bakarrik. Bai, ulertu dezaket pertzepzioa hori izatea, ez? Baina, Koldo, zuk badakizu gainera zinegotzia izan zeralako udal administrazioak ezin dezakela jokatu nahi duen bezala, baizik eta arau batzuk errespetatu behar direla derrigorrez administrazio garantista dala, kudeatzen duelako diru publikoa, gutxi izan da ere, diru laguntzak txikiak izan da ere, dirua publikoa da eta kudeatzeko daude arau batzuk, derrigorrez, administrazioak bete behar dituenak, ez? Egia da azkeneko urte hontan aldaketa batzuk izan direla, ordenantza orokorra eta espezifikoak, onartu izan du direla, legez egin behar delako, eta aldaketa horiek, suposatu dutela, egia da zuentzako, zailtasun bat, beranduago jaso dezutela diru laguntza, eta hortan, bai, orain jasoko dezute. Ze, zuk aipatzen dituzun kiroletako diru laguntza horien baitan, aurtengo, diru laguntzak eskatzeko, epea, normalean uztailean izate baldin bada, aurten abuztuan izan da, eta abuztuan izanik hainbat talde gelditu dira kanpoan. Eta hori, nolabait, konpontzeaina, izan da hori, teknikoki, horrelako erabaki batzuk hartu dira, ez hori, nola, buelta eman egoera horri, eta bilatu da soluziorik onenena. Harritu nau esan dezunean, Koldo, joan zeala ez dakit zenbat aldiz, ez, keja adieraztea eta ez dizutela inoiz erantzun, ez? Ez dut nik jaso, edo ez diate adierazi ez kirol zinegotziak, ez kiroleko batzordekideak horrelako kejarik. Baina, ulertzen dut pertzepzio hori izatea, ez? Ze egia da, aurten oso berandu ibili gerala, ordenantza berri horiek sartu direlako abian, ez? Modu guztietara nahi baldin baduzu Koldo, egunen batean eseriko gea, kontu hartzailea eta kirol teknikariarekin, begiratuko deu, bidea errezte aldera nola egin dezakegun, ez? Beti ere, administrazioak markatzen dituen arauak betetzen eta errespetatzen. Bai, nik falta botatzen, osea, hemen etorri gabe, eskatzen, eta hiru adibide handiena da. Ezin da gauza bat horrelako aktibitatea 6 hilabeteko egotea. Eta hori aldatu da, eta enteratzen gea, pasata gero, eta teknikari bat izan da. Osea, ez, dire erabaki batzuk de jalada niretzako. Eta ez ditut, ez que da ezkerreko bidea ez dela, ez da politikoa bat, Ez, baina ez dago politiko bat, oso teknikoa zalako osea, zan esplikatzea zergatikan aukera emateko, urtero, diru laguntza eskatzen duten kirol talde guztiak jaso zezaten diru laguntza inor kanpoan gelditu gabe, ze tramiteak bete behar ziran. Hori teknikoa da, ez da, norbaitek behar baldin badu politiko baten iritzia ez dago inolako eragozpenik, hori badakizu Koldo. Ez, gai honen inguruan, bueno, nik kezka sortu dit pixkat zalantzarik gabe administrazio publikoa garantista izan behar duela, baina hitz horiek erabilita badirudi zalantzan jartzen dala kirol taldeen, ez diot, badakit, baina zalantzan jartzen horrek kezka sortu dit. Hala ere eta aipatzezu kexarik jaso ez arren, egia da aldaketak daudenen eta badakigu aldaketa teknikoak eman diela. Baina, bueno, nolabait ere aurpegia eman behar duenak edo adierazi behar dienak kirol taldeei, ei launak, gauzak aldatzen ari dira, azken hamarkadatan aldatu ez dian bezala, guri iruditzen zaigu oin, zinegotzioi, kasu hontan zuei gobernu gisa, dagokizuela. Bai, diru laguntzan egiteko modua aldatu bada, kobratzeko epea aldatu baldin bada, eta zer gutxigoik, kasu hontan eman dan bezala Tolosako kirol talde guztiak elkartu dienean. Azalpenak emateko, nahiz eta zalantzarik gabe erabat teknikoak izan dien. Hori ez dugu, dudatan jartzen. Baina, bueno, ez da ezer kostatzen han eon eta adieraztea hauxe, <laughs> aldaketak teknikoak izan dela, izan diela, eta funtzionatzeko modua aldatuko dala. Eta zalantzarik gabe bide eman beharko zaie nolabait ere erreztea, beste era batea funtzionatzea, beti ere legea betez, ze guzti hau <laughs> amaitu egin daiteke eta uste dut hori ez dala ona inontzako. Pertsonen zerrenda, agian, bueno, gehiegi da, baina zen zerbitzuen proposamena eta hemen ere bueno, onartu zen zegoen moduan. Ni hemen ez nago oztopoak jartzeko, baina bai legea betetzeko, betearazteko, eta bueno, ez daukat inongo arazorik zurekin edo beste talde batekin elkartzeko eta gauzak azaltzeko. Orduan, bueno, zuk edo zuek nahi duzuen. Nik ez daukat inongo, baina ni ez dakit bai, politikoki, edo ez dakit nola, baina zeozer pentsatu beharko duzue. Geratuko zeate con todo el pastel, eh? Argi eta garbi, eh? Gauzak ari dira jartzen, no ari dira ikusita gaina, ze titulazioen asuntoa, dena junto, alta ez dira, kontratuak eta horrela, geratuko zeate con todo el pastel. Argi eta garbi. Ja, pena da, ni bakit. Daramat, 30 urte talde honetan buru. Eta bat sobre todo. Eta lana a saco. Eta geratuko zeate con todo el pastel. Ja, pentsatu ondo, porque hemendik 2 urtetan, lege berrikin eta horrela, behar du enpresa pribatuak izatea. Eta orduan igual, kiroleiko, ba beste modelo bat. Izango da, ordaintzen zu ehun euro hien, o ez duzu kirola egiten. Porque behar duzu ordaindu tipo bat, federazioaren bat eman da, azkenean da, bi ERTE, roto maroto, eta hori, da modelo honekin, niri oso ondo iruditzen zait horrela izatea, baina el flujo de dinero aldatu beharko du. Bai, kontua da, hemen nahasten ari zara kontu batzuk. Bat da, Ez, jakin badakit oso ondo zein naiz esaten. Claro, baina guk ez daukagu lege horren zerikusirik. Ez, baina, Claro, orduan, guk saiatuko gara dagoen moduan mantentzen edo antzekoa jartzen, baina lege horrek, bueno, eragin batzuk ditu, baina ez da gure legea. Bai. Hori ez da Eragin baino gehiago ditu kontua, eh? Baina ez da udalaren erabakia. Ez didala, nahi baldin baduzu, iruditzen bazaizu egingo dugu bileratxo bat eta Bilatuko dugu, eh? Guk ere bai hitz egin nahi dugu, ematen baldin badiozu. Bueno, aurreko puntuan aipatu dien argudioak entzunda, barkamena eskatuz hasiko naiz, en fin, ni esan behar dudana esateko ondo eta garbi, erderaz, esan beharko dut, osea que erderaz hitz egingo dut. Hori da lehendabiziko, aipamena. Bueno, estamos otra vez los de Topa, aquí en el pleno del ayuntamiento, para presentar un nuevo e importante problema que se está produciendo nuevamente en la Clínica de la Asunción. Se han marchado ya 4 traumatólogos y al parecer la quinta está haciendo ya las maletas, probablemente. Según el estudio comparativo que hicimos ya hace unos cuantos años, desde Topa, a la Clínica de la Asunción, con la población que estaba atendiendo, 65.000 habitantes, le correspondían 6 traumatólogos y medio. En el momento actual, la Clínica de la Asunción tiene 2 traumatólogos y medio para dar la atención. 2 traumatólogos y medio. Este es el último capítulo de una teleserie negra, que es la que se ha producido después de la contratación del convenio colectivo, del, digo, del convenio realizado con la Clínica de la Asunción por la atención sanitaria de Tolosaldea. Otros capítulos los hemos presentado aquí en otras ocasiones, van desde ratios de personal bajísimos, les faltan un tercio de personal, falta de inversión en dotaciones absolutamente necesarias para dar una calidad de atención como Dios manda, dicho por ellos, no por nosotros. Falta de convenio durante 7 años, aquí hay unas compañeras que están muy contentas con el tema, trabajando médicos jubilados, trabajando médicos a ratitos, Trabajando los médicos, trabajando, no, cambiando continuamente. Y después hay un tema que hemos insistido y que se nos ha dicho, eso no es verdad, eso fue, no fue, y es el que están trabajando médicos que no tienen la titulación. Bueno, en este momento, los médicos que no tienen la titulación, los médicos generales adscritos al servicio, están volviendo a florecer, porque resulta que no tienen traumatólogos de los que son especialistas para poder atender, y están trabajando como nunca. Un punto. Estamos hablando de que es un tema importante, un problema importante que tiene esta comarca, desde que se firmó el convenio con la Clínica de Asunción, pero visto el funcionamiento de esta gerencia, y visto el panorama que se aproxima, o sea, en pocos años, dos o tres años, una parte importante de lo que ha sido la plantilla durante muchos años de esta Clínica de la Asunción se va a jubilar. En 2 o 3 años se van a jubilar internistas, cirujanos, urólogos, cardiólogos, y en 2 o 3 años se va a producir este mismo problema, porque nos vamos a encontrar que la Clínica de Asunción no está dispuesta a pagar lo que normalmente se considera como un sueldo digno para estos profesionales. ¿Y qué es lo que ocurre? Pues que en este momento, la falta actual de traumatólogos y la futura de especialistas, ya lo comentamos aquí en el anterior pleno y la comentamos en la posterior reunión que tuvimos. Ya vaticinamos eso, dijimos, ahí hay un problema y va a surgir. Va a surgir visto lo que se estaba produciendo. Nosotros en la segunda reunión que hicimos, la última reunión que hicimos, en la que iba a venir la gerente de la OSI, porque la habíais convocado para aclarar una serie de dudas que había, y nosotros íbamos a aclarar las dudas que vosotros tuvieseis, que por cierto os las aclaramos documentalmente, y si alguien quiere conocer más, tenemos los documentos aquí, os dejaremos unas copias para que os aclaréis de cómo está el tema. Nuestros puntos quedaron bastante claros. Los puntos que tenían que aclarar los técnicos o los políticos quedaron sin aclarar, porque ya la última reunión la hicimos el 18 de septiembre, estamos a 28 de noviembre, y aquí, y después de insistir en que a ver si se aclaran, a ver si dicen, a ver si esto, se siguen sin aclarar. En aquella misma reunión también os aconsejamos que sería muy interesante que pulsaseis la opinión del comité de empresa y de los trabajadores de la clínica, que no sé si habéis pulsado también, pero desde luego son dos puntos absolutamente importantes. Uno, aclarar la cantidad de problemas que existen en esa clínica, la cantidad de problemas surgidos del convenio antiguo y del nuevo convenio, la cantidad de cosas no claras que hay y que no se nos ha aclarado y demás. Bueno, aquí podría haber, con este último problema que estamos teniendo, pero que comentamos que no va a ser el último, y si antes acertamos que iban a surgir problemas, vamos a volver a acertar. Podríais tener la tentación de echar los balones afuera diciendo, no, este es un problema de que es que no hay profesionales, hay una falta de especialistas, está apareciendo en la prensa cada 2 por 3. Pero es que resulta que la falta de especialistas es real, es una parte del problema. Pero es que esta clínica de la Asunción tenía sus 6 traumatólogos y medio hace poquito. Y esta clínica ha ido perdiendo uno a uno por la especial forma de gerenciar que tienen esta clínica a sus trabajadores y la especial forma que tienen eso. O sea, no es que los trabajadores estos se hayan jubilado, ningún traumatólogo se ha jubilado. No es que hayan desaparecido, se hayan muerto o lo que sea, no, es que se han ido. Se han ido porque les han ofrecido unas condiciones laborales mejores que las que les están ofreciendo aquí. Y aquí cualquiera de vosotros, y yo desde luego también, si me ofrecen algo mejor, cojo y me marcho. Bueno. Y entonces vamos a las consecuencias de esta falta de especialistas. Las consecuencias de esta falta de especialistas lo comentábamos el día pasado, bueno, en la hoja que distribuimos el sábado. Las consecuencias es que hay unas listas de espera de consultas, Que no la podemos concretar, pero ya a principios de noviembre ya decían a la gente que pedía consulta. La agenda del año ya está completa, o sea, 2 meses, no tenemos la agenda del próximo año y ya os llamaremos con lo que sea. Eso en las consultas. Pero es que últimamente, como esto se está cada vez empeorando más y más que se empeorará, o sea, ya se están comentando de que incluso los volantes preferentes ya son listas de espera de 2 meses. Y bueno, ya ni hasta los enchufados están consiguiendo que les atiendan por ningún lado. O sea, el problema es importantísimo de atención en consultas, no digamos en cirugías, no digamos en cirugías, y la consecuencia a nivel de duraciones de baja. O sea, ahora viene un señor con un problema de una lumbalgia, una ciatalgia, una rodilla que esté mal, lo que sea, y ya te tienes que empezar a plantear de que, bueno, esto va a durar como mínimo 3 meses. Como mínimo 3 meses, porque es que no le va a atender el especialista en 3 meses, como mínimo. Atiende y las pruebas, esto se está convirtiendo en algo absolutamente inmantenible. Inmantenible. Bueno, hace más de 6 años, 7 ya estamos, me parece, funcionando. Hace más de 7 años que estamos intentando convencer, argumentar, dar nuestra opinión, intentar contrastar. Y entonces hoy no venimos a rogar nada, hoy venimos a exigir. Hoy venimos a exigir, ¿qué es lo que venimos a exigir? Venimos a exigir equidad. Equidad, que resulta que es uno de los principios fundamentales que el gobierno vasco dice que busca en la atención sanitaria. Equidad queremos, no queremos que se nos atienda mejor, queremos que se nos atienda igual que al resto de la población de Euskal Herria, igual. Entonces queremos equidad en la calidad de atención. Que resulta que 300 profesionales que viven o trabajan en Tolosaldea, resulta que dice que tenemos una calidad de atención que no se puede comparar con el resto de calidades de atención. Queremos una equidad en inversiones. En esta comarca, en los últimos 30 años, no se ha metido un duro en infraestructura hospitalaria, ni se ha metido un duro en arreglos de los hospitales. Queremos equidad en los ratios de personal. Le falta 1/3 de personal a esa clínica. Sería 1/3 de puestos nuevos de trabajo en esa clínica, si lo comparásemos con los hospitales comarcales públicos. Queremos equidad en infraestructuras, o sea, somos la única comarca, ¿verdad, Joaquín? Que te quedó claro con los papelitos que te enseñamos, la única comarca de más de 65.000 habitantes en Euskal Herria que no tiene un hospital comarcal público de gestión pública, los únicos. Y nosotros decimos, ¿por qué demonios resulta que nosotros no tenemos esa clínica? Si, no sé si hace poco se hicieron 2 ruedas de prensa, no, se hizo una rueda de prensa por parte de la jefa de Osakidetza, la señora Mújica, y después me parece que el señor Darpón hizo alguna respuesta en la Comisión de Sanidad o algo así, en la que se hablaba del hospital de Zumárraga, del hospital del Bidasoa, del hospital del Alto Deba, del hospital de Mendaro, del hospital de Donosti, de todos los hospitales y todos al día, no aparecía. Nosotros estamos missing. O sea, nosotros no contamos en ningún lado. Eso a mí me llama muchísimo la atención. Y me llama la atención porque, y no puedo entender, porque resulta que una corporación que trabaja y se mueve tanto, y que mueve lo que tiene que mover y hace lo que tiene que hacer por conseguir dinero e infraestructuras en txontxongilos, en masas forales, en ferias, que son temas importantes. Pero la sanidad de los tolosanos, entre otros vosotros y vuestras familias, de ahora y la posterior, desde mi punto de vista, por lo menos, tan importante como los txontxongilos, que me encantan, o sea, las masas corales, que me encantan, pero por lo menos tan importante como eso. Y yo no veo moveros, yo no os veo mover y os veo estar tragando la imposición de este gobierno vasco que ha decidido que aquí vamos a tener un hospital comarcal privado, para que un señor se quede con 3 euros de cada 10 euros que llegan. Bueno, estoy bien. Un poquito. Voy a las preguntas. Y ahora de preguntar, pues, volvería al pleno que estuvimos la vez pasada y os volvemos a preguntar si vais a seguir manteniendo esa actitud de complicidad, de mirar para otro lado, de dejación de responsabilidades, de sometimiento de unas directrices injustas, que hasta ahora que nos está manteniendo con este problema. Si vais a seguir aceptando la imposición de una calidad de atención peor, porque hay unas directrices determinadas que así lo indican, Si esta corporación tiene, desde nuestro punto de vista, esta corporación tiene una importante responsabilidad sobre la sanidad que vamos a recibir nosotros. Una importante. Porque, entre otras cosas, de esta corporación va a depender la atención sanitaria que van a recibir las personas que os han puesto ahí. Y nuestra pregunta es, ¿tenéis la conciencia tranquila de lo que estáis haciendo por conseguir eso? ¿Por conseguir esa mejor atención? Y en esta ocasión no os vamos a hacer ninguna ninguna mención al personaje histórico que os hicimos la vez pasada, pero sí os queremos mantener nuestra disposición a colaborar, que es lo que hemos estado haciendo en los últimos años, intentando colaborar, intentando razonar, intentando dar argumentos para que defendamos entre todos una sanidad que nos corresponde por derecho, porque pagamos igual que los demás y por justicia, porque tenemos que tener la misma calidad de atención que el resto de comarcas. Hoy estaba viendo en un artículo que sacaron hace poco, el señor Darpón vanagloriándose de que en Eibar se van a gastar 10 millones de euros en un hospital para subagudos. Ellos ya tienen un hospital agudo público, de gestión pública, el de Mendaro. Ahora les ponen uno de subagudos, cuando nosotros no tenemos ni el de agudos. A ellos les ponen el de agudos, que ya lo tienen, más el de subagudos, 10 millones de euros. ¿Por qué a ellos sí y a nosotros no? Porque tendrán posiblemente unas corporaciones que están defendiendo mejor los intereses de su gente que nosotros. Porque si vamos a equidad, tiene que haber una equidad para todo el mundo. Dicen, hay que equidad. Pues queremos equidad, no queremos mejor. No queremos ese hospital de subagudos como el de Eibar, no. Nosotros queremos uno de agudos como los demás. Y queremos aparecer en las relaciones de las listas de espera del hospital de Donostia, y del de Tolosa, para que aparezcan qué listas de espera tenemos a nivel de consultas, a nivel de actuaciones, a nivel de tal. Y entonces veníamos aquí para esto y para convocaros. Vamos a hacer una asamblea, una rueda de prensa un poquito extraña, en la que vamos a convocar a la gente, a los afectados, a la gente que venga a comentar esto, y os convocamos a toda la corporación a que acudáis a la asamblea esta para oír a ver qué es lo que tienen que decir. O igual es que resulta que aquí el problema somos los mensajeros, somos nosotros, topa. Igual es que nosotros nos estamos inventando el problema, igual estamos inventando. Igual resulta que es que con 2 traumatólogos y medio la clínica de Asunción puede solucionar el esto, porque es que son unos profesionales de la leche bendita. Pues nos gustaría, el día pasado nos dijiste, Olatz, que a ti no te, me parece que por cierto ya te han empezado a mandar alguna queja y demás, que no te había llegado ni una queja, que a ti no te... Y seguro que comentando con tus amistades, con tus vecinos y con tus familiares, nadie te ha dicho qué es lo que está pasando en esa clínica de Asunción, qué es lo que está pasando en traumatología, para por lo menos llamar, decir, oiga, señores nuestros, nos quieren decir qué demonio está pasando aquí, ¿cómo piensan solucionar? ¿A qué vamos a esperar? ¿El próximo problema cuál va a ser? Por cierto, el próximo problema me parece que igual esta chica se pueden comentar. Me parece que entran en huelga la clínica de la Asunción. O sea, es que vamos uno detrás de otro. Es que esto no para. O sea, esta clínica de la Asunción es un problema con patas no, con ambulancias. Ese es un verdadero problema. Eso hay que solucionarlo de una vez, y la única forma de solucionar eso es publificando la clínica de la Asunción. Bueno, bien. Fin. Bukatu. Bueno, aquí Bai, hartu. Sí, no sé, por alusión más que nada, yo sí quería, como trabajadora de la clínica, decir que venía aquí, porque ya sabía Javier Arana que venía, y bueno, solo quería deciros al ayuntamiento que el personal que trabaja lo hace con el mayor pundonor que tenemos. Damos todo. Llevamos arrastrando muchos problemas desde hace bastantes años. Y llega un momento que los problemas pues cada vez pues salen. Esto es como la casa vieja que no se hace nada más que un rebozado y acaba goteando. Quiero transmitiros, no voy a soslayar, en algunas cosas coincidimos y en otras cosas no coincidimos tanto, pero sí deciros que efectivamente más de 325 trabajadores estamos muy preocupados por la situación de la clínica, por la sanidad, que nuestros problemas se hacen más grandes cuando ves que verdaderamente somos invisibles. O sea, la sanidad parece que Tolosaldea, que es una de las comarcas sanitarias, una parte sanitaria, no existe, pero es que claro, si no existe la Tolosaldea, los trabajadores que trabajamos para la sanidad de Tolosaldea tampoco existimos. Y encima de estar magullados y maltratados, encima pisoteados. Y nadie se rasga las vestiduras de que no existamos, de que el trabajo nuestro no se vea. No se ve ni para sindicatos, para colegiados, para enfermería, para médicos, no se ve para Osakidetza, no se ve para el gobierno vasco. Y pues a nuestro jefe sí se le ve, claro que se le ve, porque es el que recibe el dinero y es el que lo administra y el que lo gerencia. Y hombre, preocupado porque vemos que a pesar de nuestro trabajo va de capa caída y no queremos acabar más de 325 trabajadores como el Ramón Vizcaíno ni como en la Clínica del Pilar, que es lo que este hombre originó en su momento. Y como no queremos acabar así, nos gustaría poner solución. Nosotros vamos a pelear, de hecho ya sabe Javier Arana que estamos con unas movilizaciones, siempre, todos los años nos toca movilizarnos por algo, todos los años pasamos algo, pero esta vez nuestra preocupación va más allá, porque tampoco nos dan explicaciones a nosotros qué van a hacer, y desde luego un hospital sin facultativos no es nada, sin trabajadores tampoco lo es, pero sin facultativos tampoco. Y este hospital comarcal que ha salido, que Darpón, el señor Darpón, el señor John Echeverría, nos tiene puesto que formamos parte de la OSI, de Tolosaldea, pero que ha sido siempre una parte especial, y esto es un experimento, pero yo creo que el experimento hace aguas por todas partes. Y antes de que tengamos que ir a sufrirlo en peores condiciones, pues creo que es hora de que también los ayuntamientos, y en este caso el ayuntamiento más cercano que sois vosotros, pues os preocupéis un poquito y veáis qué es lo que se puede hacer entre todos. Nada más, ¿eh? Gracias por escuchar. Bai, bueno, erderaz erantzungo dizuet, pixkat ez, baina... Entzuteko oso ondo, Bai, ez, ba, nik ere ariketa pixka bat egiteko, Es verdad, Javi, bueno, hemos tenido diferentes reuniones con el movimiento de Topa esta legislatura y antes también, incluso antes también, ¿no? Desde que empezasteis a andar, pues habéis tenido contactos con este ayuntamiento en diferentes momentos, ¿no? La última reunión, y la hicimos el 18 de septiembre, repasamos todos los temas que había, que ya no son nuevos para nosotros, Nos comprometimos a hacer un acta de esa reunión y mandar al Departamento de Sanidad del Gobierno vasco, que es lo que hemos hecho, ¿eh? Te quiero decir que la competencia, como bien sabéis, no es del Ayuntamiento de Tolosa, de las cuestiones que estáis reivindicando en la clínica, y lo que sí podemos hacer es correa de transmisión. Eso es a lo que nos comprometimos y eso es lo que hicimos. De todas maneras, Javi, el tema del problema que iba a surgir con el traumatólogo lo comentaste en la reunión y es verdad que ya es público, que eso no es un tema exclusivamente de Tolosa, sino que es más general. También he llamado a la Consejería de Sanidad preocupándome por ese tema. También es verdad que me han contestado que están trabajando el tema, pero no me han dado una respuesta concreta de solución, ni para Tolosa ni para ningún sitio. Lo único que me han dicho es que están trabajando el tema. El tema de las listas de espera también me ha llegado, por lo cual he llamado a la gerencia del hospital para saber cuáles son las listas de espera y qué se puede hacer, y estoy pendiente también de que me contestes, con lo cual tampoco os puedo dar una contestación porque no me lo han contestado todavía a mí. Es verdad que ha llegado con el tema de traumatología una queja de una ciudadana de Tolosa, que es un caso muy especial que no lo voy a comentar ahora aquí en público, pero que bueno, que ya nos hemos preocupado de esa queja también. Pero también sí he recibido, o bueno, vivo en la calle y también he recibido efectivamente pues comentarios de personas, familiares y amigos que me han dicho que bueno, que les han dado hora pues para un mes o para tal, ¿no? Entonces, el problema o el caso que se está viviendo está ahí. Pero la clínica de Tolosa nunca ha sido, como bien sabéis, siempre ha sido una clínica privada, y el Departamento de Sanidad del Gobierno vasco ofrece un servicio público a la comarca de Tolosaldea a través de, no sé, de la concertación de la clínica. Y allí las diferencias que vosotros transmitís entre un hospital público de gestión pública y el hospital privado de Tolosa concertado por el Departamento de Sanidad que ofrece un servicio público. Concertado en un 95%. Sí. Las diferencias es la que las hemos transmitido. Lo que sí pide el Ayuntamiento de Tolosa, y en eso sí que no hemos dado nunca un paso para atrás, es que la comarca de Tolosaldea tiene que tener una oferta sanitaria de la misma calidad que las demás comarcas. Ahí sabes que las encuestas de valoración son buenas, que hay otras cosas que en esas encuestas que no se valoran y que vosotros como movimiento también os ponéis encima de la mesa, que tal las hemos trasladado, y ahí estamos, ¿no? Con los trabajadores nosotros podemos hablar, pero es que tampoco tenemos competencia. Yo no quiero que penséis que es que porque hablar con nosotros va a cambiar vuestra situación, ¿eh? Competencias este ayuntamiento no tiene. Se puede hablar, se puede comentar, pero más allá de eso, tampoco nosotros tenemos la maniobrabilidad de hacer mucho más que de correa de transmisión, que es lo que estamos haciendo hasta ahora con todas las reuniones que estamos teniendo con el TOPA. No, sí. Bestela... A mí personalmente Bengoa ya me dijo que el gerente era el doctor Montoya y era el que tenía que solventarnos nuestros problemas. Pero claro, el que da el dinero no es el doctor Montoya, el que da el dinero para nosotros era el departamento del gobierno vasco, en su momento Bengoa y en su momento Rajoy. Y son los que sí son responsables directos, y es a ellos a los que hay que pedirles. Pero claro, solamente los trabajadores, pues llevamos 10 años, desde el 10 años no, miento, desde el 2010, con unas movilizaciones periódicas cada X tiempo. Nosotros también nos cansamos y tenemos nuestro trabajo, no se puede interrumpir un trabajo para estar pegando carteles ni para venir al ayuntamiento, que ya nos hemos visto. O sea, esas cosas también agotan y no es plato de gusto, no es plato de gusto, ni vernos en la calle, ni vernos en los periódicos, ni vernos en nada. Pero acabas un poco quemada, porque al final, pues bueno. Bueno, pero que sepáis que esas consideraciones que se han hecho se han mandado desde este ayuntamiento por escrito al Departamento de Sanidad del Gobierno vasco. Que lo sepáis. Sí, creo que se ha este miércoles. Respecto a la competencia de sanidad, que no os corresponde la competencia de sanidad, pero sin ninguna duda al alcalde de Eibar tampoco le compete la competencia de sanidad, y en cambio con las presiones que realizó sí que consiguió que se hiciese un hospital de subagudos que no había en ningún sitio. No les correspondía, pero una cosa es decir, oiga, que es que mire, que no, hay que mojarse. Qué malos están ustedes, o sea, hay que mojarse. Pues, yo creo que hay que defender las cosas, pues como cuando defendéis lo que os comentaba antes, los chonchonguillos. No, los chonchonguillos no creo que sea competencia de nadie, pero resulta que sí que se pueden conseguir unos dineros y unas subvenciones para organizar un museo de chonchonguillos y un esto de chonchonguillos, y me imagino que no será tampoco competencia del ayuntamiento en concreto el tema de esto. Respecto, estáis exigiendo la misma calidad. ¿Te parece que con dos traumatólogos y medio se puede dar la misma calidad que con los 6,5 que en teoría nos corresponde? Eso no es misma calidad. No, no, señor mío, pónganos usted 6 traumatólogos y medio, que son los que nos corresponden. Pero 6 traumatólogos con especialidad de traumatología. No traumatólogos médicos generales adscritos al servicio, no traumatólogos jubilados, no traumatólogos para salir del paso, no traumatólogos para bajar listas, que eran las razones por las que se utilizaron a los jubilados y a los médicos generales adscritos al servicio, para rebajar las listas, porque lo que importa es que las listas no llamemos mucho la atención, después la atención que demos, da lo mismo. El tema es que había jubilados de 70 y tantos años atendiendo las consultas de cirugía, y había. Entonces, y había cardiólogos pues, de 3/4 de lo mismo. Si quieres oír más quejas de la calle y tranquilamente para pulsar un poquito cuál es el ambiente del tema traumatología, la atención que se está dando y la calidad que se está dando en este momento en la clínica de la Asunción, en concreto en traumatología, pues eso, os invitamos expresamente, además lo vamos a poner en los letreros, invitados el ayuntamiento, la señora alcaldesa y la corporación municipal al esto para que os oigan vuestras quejas. Las encuestas de evaluación, lo hemos hablado ya tantas veces que ya... O sea, encuestas y las quejas y las denuncias y las, todo lo que se ha habido, eso no, una encuesta de evaluación realizada a 200, a 500 personas. Bueno. Yo creo que es un momento importante, yo pienso que es un problema importante y yo creo que el ayuntamiento y la corporación se tiene que mojar y tiene que presionar para conseguir lo mismo que tiene el resto. Equidad. Si no tenemos nada más que pedir, es lo que hemos dicho siempre a todas las corporaciones que hay en este ayuntamiento desde que nos estamos mojando, desde que nos estamos moviendo. 7 años llevamos diciendo, lo que hay que pedir es equidad, lo mismo que el resto. ¿Por qué resulta que aquí no se invierte en 30 años en nada, en infraestructura sanitaria? ¿Por qué resulta que nosotros tenemos unas condiciones distintas? ¿Por qué demonio tenemos? O sea, es para ver cuando presentan los datos aparecen todas las OSIs y aparece al final, allí en la parte de abajo, separada del resto, aparece Tolosaldea. Digo, nosotros, pero seremos la oveja, ¿qué demonios somos? Pero, Javi, tú sabes que la valoración de la OSI de Tolosaldea es muy buena. La valoración de la OSI Tolosaldea está hecha como te quiero decir yo cómo está hecha la valoración de la OSI Tolosaldea. O sea, ¿cómo va a dar una calidad de atención similar? No lo que decimos nosotros, lo dicen 300 profesionales sanitarios. Joder, esto es... Bueno, pues eso es lo que tenemos. Entonces, os agradeceríamos que aparecieseis a la... No vamos a aparecer. Es el sábado a las 12 en la Casa de Cultura. Vale. Ez, bueno, gure aldetik babes osoa Asuntzioneko langileei. Zuk esan duzun bezala, ba, konpetentziak ez dauka udal honek, baina bai dauka konpetentzia langileek ez bakarrik Asuntzioneko bakarrik, baizik eta Tolosaldea, Bus eta beste enpresa batzuk arazotan dabiltzenak, pankartak eta beraien aldarrikapenak egiteko pankartak eta jartzen dituzte. Eta hor bai, Tolosako udalak badula, ez kentzeko arrazoiek izatea. Ez, nahiz eta konpetentziak ez eduki, pankartak aldarrikapenak Beraien aldarrikapenak adierazten dituzten pankarta horiek ez kentzea. Eskerrik asko. Tarte hau Tolosako Udalak babestu du.